Globo gidatua ikustera goaz. Amalaztana, triste nago gaixo zaudelako. Horregon nahi nuke, zu zaintzen. Noiz isildu behar dute, ezin dut idatzi. Kaka! Zu ere isildu amedio, eta alde kanpora! Kaixo, Amedio. Eguraldi ederra, Katerina! Zer, ari altzara prestatzen? Bai, bere alaxe jaitsiko naiz. Kaixo, Pietro! Ze moduz, Marko? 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 Lo dago. Bart berandu arte egonda ikasten izan ere. Ze mutiko saiatua! Jakinko duzu ezta? Gaur ikuskizun handia dago kaian. Markok ez du utxegin nahiko. Esaiozu esnatzen denean, Pietro. Ikuskizuna? Globo gidatua aireratuko dute. Eta kaian festa ederra egingo da, musika eta guzti. Kontxo, benetan? Arratsaldean da, baina gumeza ostean goaz. Ez dut galdu nahi ezergatik ere. Goiz joango gara, leku ona hartzeko. Eskerrik asko jakinarazteagatik. Esango diot Markori. Agur, Pietro! Ferdinando! Banator! Bada garaia, Ferdinando. Barkatu itxaron araztea, berta. Jarri hilaran azkar. Bai, ama! Bai, ama! Bai, ama! Zer duzu, gaixo zaude? Entzun duzu? Nik ezingo dut, baina bakarrik joan zaitezke. Festa polita izango da. Ez dut globo gidatua ikustera joan nahi. Oso gustura lagunduko nizuke, baina ezin dut, Marko, badakizu. Badakit ezintzarela joan. Baina enago festarako aldartean. Ongi da. Zaindu ondo etxea orduan. Saiatuko naiz goiz itzultzen. Gero arte, aita. Agur. Non bizi da Marko Rossi? Etxe horretan azkeneko solairuan. Eskerrik asko. Fiorina. Kaixo, ia etzaitugu ikusten, Marko. Ez, beno... Aita eta aizpa ere, zutaz galdezka ibiltzen dira beti. Zera oso lanpetuta ibili naiz. Beste lan bat daukazu? Ez, ara gauza bat esatera etorri naiz. Denbora gutxi daukagu elkarrekin egoteko. Badakit bat zoaztela. Hogeian aterako den emigranten itxasontzian zoazte. Badakit. Marko, Joango naiz Kaira agur esatera. hilabete barru Argentinan izango gara, Marko, eta saiatuko gara zure ama aurkitzen. Zerbait bidali nahi badiozu, gutuna edo beste edo zer, eduki prestegun horretarako. Aizpak esateko esan dit. Ez diote zer bidali behar. Zer duzu, Marko? Ez errez, zoaz etxera. Zer? Zer egin ugari daukat. Zoaz etxera. Eta ez itzuli berriro, ez daukate zer esateko. Alde, zoaz behingoz, Fiorina. Ikusi arte, banoa. Gorroto diet denei.
Kaixo, Emilio. Kaixo, haze oiuak. Barkatu, enekien zuzinela. Tira, sartu. Ongi. Etxe ederra daukazu, Nik nahiago nuen lehengoa. Kaian festa handia dago. Globo gidatu bat aireratuko dute. Bai, ez dago beste konturik herrian. Esatera etorri naiz. Ez dut festarako gogorik. Ez, Marko, entzun. Kaian sekulako jendetza bilduko da, seguru. Lagun mordoa etorriko da festara, zalgurdiz, trenez eta oinez. Alde guztietatik etorriko dira festara. Eta egundoko burutazioa izan dut. Ea zer deritzosun. Ze burutazio. Gaur bero handia dator. Uda da eta lako jende pilarekin izozki salmenta egundoko negozioa izango da. Zer? Izozkiak saldu? Ziur zaude egin genezakela, Emilio? Behin festa batean izozki gile bati lagundu nion, 10 lira irabazi nituen. 10 lira? Oh. Emilio, eseri aulkian. Aulkian? Eseri naiz. Ongi. Arraioa, hori den aurreztu duzu? 10 lira eta 70 zentimo. Beste 10 irabazita 20 lira pasa eta 20 lira gehiagorekin Argentinara joateko lain. Argentinara joateko asmoarekin zabiltza oraindik? Bai, ama gaixo baitago. Gaixo dago? Aitak eta Toniok emango didate zerbait agian. Goiz hasten bagara saltzen gehiago aterako dugu. Ederki, ni pres nago, Emilio. Konforme, lanera hortaz. Mila esker, Emilio. Lortuko dugu. Bai, horixe. Ikusten duzu? Bai. Erdiko trastean arrautza, esnea eta azukrea jarri behar dira. Gero izotza ipini inguru guztian eta biraderari eragin. Erraza, baietz. Bai, baina makina beharko dugu. Hori nire kontu. Ondo. Makinaren bilagoaz orduan. Oraintxe bertan. Bai. Hemen dago. Hemen dagoela? Hor bazterrean. Ikusten? Baina apurtuta dago. Bai zera. Utzi niri ikusiko duzu. Hau hemen jartzen da eta gero estutu. Bapo, listo dago makina. Zer raza? Eta orain honi eragin. Ez da bil. Ez da ezer, koipestatu egin behar dugu. Oso erdolduta dago. Zaude, oliontzia ikusi dut hor. Hemen dago. Hasi bizkor, koipestatu ondo pieza guztiak eta gero saiatu gurpila birarazten. Ongi? Ulertu dut. Ni osagaien bila joango naiz. Gero arte! Gero arte, Emilio. Ongi, ederki. Eta dirua, Emilio? Lasai, ondoren ordaintzekotan erosiko dut dena. Agur! Zenbat dakien, Emiliok. Ez dago beste bat. Orain umeok jarri hilaran kaira joateko. Bai, ama! Bai, ama. Marko, begira zer dakarkidan! Ai, bola! Koipestatu duzu, badabil? Etorri ikustera. Primeran! Itzela, Marko, portatu zara! Tori, hartu hau! Ui, ze hotza. Dena garbitu dut. Giroti jaunarekin bezala? Bai, berdin. Izozki mordoa egingo dugu. Izozki mordoa.
Begira, handago globo gidatua. Pusikak, dolore guztietako pusikak. Erosi pusika bat aurrari. Ona dago, eman probatzeko. Gozoa dago, baina biguntxo egia oraindik. Bai, gogorragoa behar du. Gaur gure antzezpenik bikainena eskaini behar dugu. Txalo eta goraipamen ugari hartuko dugu. Oroitzapen ona utzi behar dugu irian, Kontxeta. Bai. Ondo zaude, Fiorina? Bai, ondo nago. Ikusten, Kontxeta? Eta eskara hasi ere egin. Zer, Emilio, oraindik ez da gogortu. Apur bat falta zaio. Berandu iritsiko gara festara. Handago, ari dira prestatzen. Bere da globo gidatua, beraz. Izoztu. Gogortu da, begira, Emilio. Utzi probatzen. Lortu dugu izozkia egitea. Baina gehiago egin behar dugu. Oraindik gehiago? Begira, handago! Zerua belzten ari da. Euria hastea bakarrik falta zaigu. Jaun Andreok barkatu itxaron aldia. Cristobal Colon globo gidatua, teknikarik berriena zeraikia, minutu batzuk barrua ireratuko da zeruan gora. Une historikoa da hau, Jaun Andreok. Gara iziritsi gara ondo! Izozkiak, izozki gozoak, genuako izozkirik onenak, ez duzue oberik aurkituko, erosi agortu baino lehen! Izozkiak, izozki gozoak! Isildu, arraioa! Lau orduko bidea egin dut onaino globo gidatua aireratzen ikusteko. Bakean ikusi nahi dut, zuen zaratarik kabe. Bai, isildu! Ospa, hemendik! Jo, Emilio. Lasai, gerosiago hasiko gara. Neukera ikusi nahi dut aireratzen. Nik ere bai. Ara, ze handia! Bai. Itzela! Ekaitza, eta orain zer? Oieme, Erori egingo da. Euria! Kokozarra. Gaitxi zazue, aguro! Heldu, Zakari, heldu! Ai! Eutxi orgari, Marko! Eutxi gogor! Uzten badidate! Ai! Pablito! Banator, aita! Orga osorik dago behintzat. Bai, baina... Ez dugu ezer saldu. Sentitzen dut, Marko. Zorte txarra izan dugu.
berriro atertu du! Badoa gora. Izozki bat nahi dut. Beroak itotzen nago. 10 zentimo da. Eman bat. Oraintxe jauna, segituan. Azkar, Emilio. Tori izozkia. Bai. Hemen duzu jauna. Izozkiak, izozki gozoak, Genoako izozki onenak. Erosia gortu baino lehen jaun Andreok eta aurrok. Izozkiak! Ea, motiko, eman izozki hoietako bat. Bai, jauna. Edarri naiz da. Izozkiak! Hiru izozki mesedez. Oraintxe, Andrea. Izozki bat nahi dut. Segituan, jauna. Marko, Kaixo, Fiorina. lagunduko dizuet? Bai, eskerrik asko. Tori jauna. Izozki bi. Ongi. Aizu, barkatu lehengoa. Ez da zer izan. Bekaizti nengoen zuek Argentinara zoaztelako. Tori emaiazu. Eskerrik asko. Baina pasa zait. Ni ere zuekin joango naiz, Fiorina. Benetan? Argentinara joango naiz. Izozki bi mesedez. Oraintxe. Pozik nago. Marko, Emilio, kaixo? Kaixo lagunok. Izozki bana nahi? Jakina. Tori. Zuentzat doan. Eskerrik asko, Marko. Amedio pepinorekin dago, dantzan dabil. Mila esker, eskerrik asko, Fiorina. Non da lan utzita? Mila esker... Ama, musika. Begira! Globo gidatua gure etxeen gainetik doa! Guztira, 35 lira eta 10 zentimo. Esnea 5 lira zen, azukre eta rautzak 10, gatze eta izotza 4, 19 lira gastuak. Asko saldu dugu, baina irabazi gutxi. Zenbat irabazi dugu? 16 lira eta 10 zentimo. Hori asko da. Baizera, etzaizu txartela ordaintzeko iristen. Erdia ere ez daukazu oraindik. Baina lortuko dut pixkanaka. Hartu nire zatia, eta ea joateko moduan zaude, Marko. Baina ia 20 lira falta zaizkizu alere. Ez, Emilio, ezin dut zure partea hartu. Zuk ere behar duzu dirua. Entzun, ez daukazu asti askorik, Marko. Itxasontzia astebete barru aterako da, baina badakit nor lagunduko dizun. Oraintxe bertan joango gara beraren gana. Nor da? Paolo, jendea ezkutuan ontziratzen du txartela merkeago ordainduta. 20 lirekin nahikoa hortaz? Oso zaila izango da. Tira ezinezkoa bada, agur bat. Konforme, 20 lira, aurretik ordainduta. 15 lira, ontzire igotakoan ordaintzeko. Aurrerekin bat nahi dut. 5 lira. Ados, konforme. Luigi, atera beste bat. Oraintxe, Badugu zutaz fidatzerik, Paolo? Galdetzea ere. Hitzeko gizona nauzueni. Guazen, Marko. Eskerrik asko, Paolo. Agur? Zer duzu, Emilio? Naiz gehiegi fidatzen morroi horretaz. Enoa lasai. Sentimorik ere ez eman, ontzian egon arte. Entzun duzu? Ongi da. Azkenean Argentinara noa ama ikustera. Bi hilabete pasako dira gutxienez berriro itzuli aurretik. Bai, ama gaixo badago, agian luzaroago geratuko naiz. Argentina. Jo, haze ondo zuk ere nirekin joaterik bazenu.
Etxekoen gandik banandu beharra tristea da. Badakizu, anai eta bio bakarrik gaude. Bai, badakit. Zuen aita duela 3 urte hiltzen. Badakit Argentina urrun dagoela, baina niri oso hurbil dagoela iruditzen zait. Hortxe, Italiaren alboan. Italiaren alboan? Bikaiak elkartuzkero, bai? Bai, Genoa eta Buenos Aires elkartuta! Egundoko burutapena, ez da ala? Bai, egundokoa. Tira ba, agur Marko. Ikusi arte. Lasai lagun, oraindik etorriko naiz agur esatera. Bai, alboko herrialdera noa, soilik. Bai, itxasoz bestaldera. Hori da.